Ezinbestekoa ikusten dugu autobus zerbitzuen indartzea. Izan ere, ospitaletako eraikin berrien obrak eta erabiltzaileen hazkundeak eragin du garraio publiko zerbitzu hau ezinbestekoa bihurtzea. Planteatzen duguna da indartzea zerbitzua eta behar izan ezkero linea berrien sorrera ere proposatzen dugu. Besteak beste, proposatzen du puntako ordutegietan maiztasunak areagotzea, OR09 Oiartzun eta Errenteria ospitalekin lotuko dituen linea berria lehen martxan jartzea, Tolosa eta ospitalekin lotzen dituen lineak ere indartzea eta linea berrien sorrera ere proposatzen dugu. Herritarrek eskatuta. Azpeitia, Azkoitia eta Zestoa ospitalunekin lotzeko eta baita ere Goierri eta Urola Garaia ospitalekin lotuko duena ere. EH Bildutik ikusten diguna da, momentua aprobetxatu behar dela, besteak beste, garraio publiko sarea indartzeko eta benetan erakargarriago bihurtzeko.